Ni Maite Erauskin Estramiana naiz eta azti itsas ikerketa zentruan egiten dut lan. Orain marraza markatzeko proiektu batean nago buru belarri. Egia esan nahi nagoela egin biologia, itsas biologia. Baina enteratu nintzenan zegoela karrera bat deitzen zela itsas zientziak, elkartzen zituena pixka-bi gauzak, hori ikastera baki nauen. Medikuntzan egan pixkat buruan, baina imaginatu nintzen bata batekin eta edifizio batean, edo barku batean, Titanic moduan itsasuan, eta erabaki nauen azkenan itsaso zientziak egitea. Oso aukera politak izan ditut, nik Atlantikoa gurutzatu naben barku batean kanpaina bat egiteko, ibili izan naiz mundu osoko itsasotan buzeatzen, eta orain oso proiektu politean nago sartuta, lehen aldiz Kantauri itsasoan marrazak markatu nahi ditugu eta. Neri gehiagin gustatzen zaidana da itsasoan egotea azken finean, eta batez be ere transmititzea itsasoan dauden altxor guzti horiek eta topatu ditzakegun animalia ezberdin guzti horiek gizarteari, askotan jendeak ez dauka aukera itsasora irten eta ur azpian sartzeko, guzti hori transmititu eta jendearen maitasun hori piztea asko gustatzen zait. Tesia batez be da ordenagailu aurrean egotea, baina ni oso saltxera naizenez, beti bilatu izan dut modua itsasora irten eta kanpoko lanak egiteko. Egia da, batez be urazpiko munduan, buzeoan, betidanik izan dela gizonezko mundu bat. Orain geroz eta emakume gehiago gabiltza mundu horretan sartzen eta zientzean ere. Ez nuke esango eduki dudanikola arazo berezirik emakume izateagatik, egia da batzuetan sentitzen duzula arraro egiten zaiela emakume bat egotea arlo horietan, baina gutxinaka mentalidade hori aldatzen goaz. Nik emakume guztiak animatuko nituzke, baina enuke inolako bezberdintasunik egingo emakume edo gizonezko izateagatik, guztiak animatuko nituzke itsasoa ezagutzera, itsasoa esploratzera. Nire denbora librean ere elkarte bat sortu naben urazpiko garbiketak egiteko buzeatzen, jendeai transmititzeko itsasorekiko eta naturarekiko errespetua, eta ahal duten momentu guztietan kanpoan egoteko.